No. Bueno, jarriko ditu banketa hauek. Bueno, prest gaudenean hasingo gara. Antutxa martzen okan. Bueno, prest balima gaude, hasingo gara, egunon, guztioi. Eta mi esker, bai fizikoki eta baita virtualki parte hartzen nahi zareten guztioi pentsaurreko honetan. Gure helburua, nerekin dago Miren Elgarrasta, Berdintasuneko Foru zuzendaria, eta bion artean gure helburua da gaur emakumeen eta gizonen arteko berdintasunerako 3. foru plana aurkeztea. Foru plan hori onartu genuen pasadan aste artean Gobernu Kontseiluan, eta laster batean baita ere batzar nagusietan aurkeztuko dugu, eta nahi genuen baita ere komunikabideen aurrean eta jendearen aurrean aurkeztu, uste dugulako guretzako bentzat foru gobernunentzako funtsezko kontu badala. Guretzako, dakizuen bezala Gipuzkoak dauka bokazioa eta gure plan estrategikoaren helburu nagusia da Gipuzkoa bihurtzea nazioarte mailan referentzi bat desberdintasunei aurre egiteko, eta desberdintasun horiek dira biztanda ekonomikoak, linguistikoa baita ere, gure hizkuntzaren defentsan, euskararen defentsan, eta baita ere genero desberdinkeriak, gizonen eta emakumeen arteko desberdintasunak, eta horiei aurre egiteko bazte estrategia daukagun foru gobernu bezala. Guretzako funtsezkoa da beraz plan hau, 3. dugu, eta orduan bere eduki nagusiak zuen garatzeko helburua daukagu gaurkoan. Esan dezakegu, lehenik eta behin berri onak ditugula Gipuzkoan, ez arrotzeko moduka, baina berri onak ditugu. Arlo horretan, Eustatek daukelako, orain dela gutxi martxan jarri duelako indize bat, pixkat berdintasun arloa neurtzen duena, ez bakarrik erkidegoen ikuspegitik, baizik baita ere lurralde historikoen ikuspegitik kasu honetan, erkidegoan mailan, eta genero berdintasunerako indize horrek baita ere kokartzen gaitu nazioarte mailan, baina gure inguruko lurraldeen ikuspegitik baita ere. Orduan, indize horrek lurralde bezala jartzen gaitu lurralde aurreratu bezala, eta uste dugu gainera, hori dela alde batetik gizarte implikatu daukagulako eta baita ere erakunde publikoa dauzkagulako politika aurreratuak. Orduan, Eustaten tresna horrek, indize horrek eta aterazan maiatzean lehenengo neurketa, horrek kokatzen gaitu 72,5 punturekin, Gipuzko lurralde bezala, eta konparatiba bat eginez, gu baino okerrago daudenak dira, biztanda Europako bataz bestekoa, 77,4rekin puntu horiek diot, ehundik neurtzen diren puntua dira. Espainia 70,1ekin dago, Erkidego Automa 71,1ekin, eta Herbehereak 72,1ekin. Guzti horiek gu baino okerrago agertzen dira indize horretan. Gipuzkoan nion bezala 72,5eko indize dauka, eta gu baino hobeto daudena dira Finlandia, Frantzia, Danimarka eta Suedia. Ikuste duzuen bezala, ongi gaude, baina oraindik ere gu baino askoze hobeto daudenak badaude Europan, eta horiek dira gure referentzia. Gu ez gera konformatzen, ongi egotearekin, konparatiboki gure inguruarekin begiratuz. Baizik guk nahi duguna da, Europako herrialde aurreratuenekin bat egin, eta hortarako jartzen dugu beste baita ere plan hau martxan. Gu dauzkagun ahuldadeak baita ere nabarmena dira, eta nik esango nuke ahuldade horietatik importantenetakoa direla arlo ekonomikoan eta enpresan daudenak. Eta nire interbentzioa hor fokalizatuko dut. Gero Mirenek ere ikuspegi integrala bat emango du planarena, baina nik nire parte hartzea batipat arlo ekonomikoan mugatuko dut. Ez baita alperrik adibidez, emakumeen presentzia administrazio kontseiluetan neurtzen 41,9 batekin, indize batekin. Horrek esan nahi du oso bajua dela, eta gainera azkeneko denboratan hobetzen ari ezten eta okerrago dagoen indize bat dugu. Beraz, guretzako horrek ematen du pixka bat neurria nola dagoen emakumeen berdintasunaren, emakumeen eta gizon arteko berdintasun arlo hori gure enpresetan, eta batipat gure enpresen zuzendaritzetan. Hori guretzako oso importantea da. Eta daukagun bildurra da, pandemia sortutako krisi horrek eragin negatiboa egitea baita arle horretan. Atzera pausoak ematera, eta Gipuzkoa orain arte aurreruntz joan lurraldea balin baztan berdintasun arloan, orain pandemiaren eraginagatik atzerantz egitea. Hori guretzako bereziki arriskutsua da, eta beraz horregatik jartzen dugu baita ere 3. plan hau martxan.
Zer nahi dugu? Bueno, nahi duguna da posizio estrategiko bat edukitzea berdintasunen alde. Eta beraz, desberdintasunen kontra. Eta kasu honetan, genero desberdintasunen kontra. Eta edukitzea baita ere tresnak eta helburuak garbi. Eta planak hortarako ere zizkidu, ez? Eta nahi dugu baita ere foru aldundiak aurre egitea arlo horretan, eta ez dadila atzarau pausorik egon berdintasunen aldeko borrukan eta lanean. Eta hor, esaten nuen bezala, arrisku bizia daukagu COVID-19 pandemia honek sortzen diguna. Eta hor nahi duguna da, bereziki gogor egin arlo honetan, konpensatzeko pandemiak ekartzezken arrisku eta zailtasunak. 4 lan lerro nagusi dauzkezu, pantailan ikusten duzuen 4 lerro ditu plan horrek, eta dira gobernu ona, emakumeen ahalduntzea, gero gure ekonomiaren transformazioa, eta hori baita ere lotuta gure gizartearen antolakuntzarekin, gure ekonomiak gizarte industria bezala eragin zuzena dauka baita ere gizartearen antolakuntzan, 3. puntu bezala, eta 4. puntua da bortizkerian matxistari aurre egitea. Beraz, 4 lan lerro horietatik, Mirena jorratuko ditu lehenengoa, 2. eta 4. eta nik 3. jorratuko dut. Arlo ekonomikoa uste dugulako dagoela baita ere gure helburuaren erdi-erdian. Guk jartzen dugu ikuspegi orokor batetik kalitatezko enplegua jopuntu bezala Gipuzkoan, baina emakumeen kalitatezko enplegua baita ere guretzako funtsezkoa da. Eta pandemiak hori arriskua jar dezake. Beraz, guretzako motore bat izan da behar da, motore bat berdintasuna Gipuzkoaren eredu sozioekonomikoa eta industriala baita ere garatzeko, eta nahi duguna da bultzatu berdintasun hori erakundeetan eta enpresetan. Hori da guk daukagun helburu estrategiko nagusia. Eta hor, uste dugu adibidez, kontziliazio parekidea dela tresna importantenetako bat, ez? Uste dugu erantzukidetasun hori, gizon eta emakumeen arteko erantzukidetasun hori, eta beraz, kontziliazio erantzukide hori dala enpresetan, benetan berdintasun politikak aurrera ateratzeko daukagun tresna importantenetako bat. Beraz, arlo horretan, kontziliazio erantzunkidearen arlo horretan, zenbait lerro izan ditugu eta horiek indartu ingo ditugu, eta hemendik aurrera berriak martxan jarriko ditugu, bestea adibidez, proiektu piloto batzuk jarri genituen etorkizun eraikitzen eskutik zenbait enpresetan, eta horiekin sortu da erantzunkide sarea, eta hori indartu ingo dugu, sare hori, hor dago pixka bat enpresetako know-how importante bat, eta nahi dugu hori aplikatu eskema osora, enpresa guztietara, eta gero daukagu Herri Lab izeneko esperientzia Beasainen, herri oso bat, kontziliazio erantzunkidearen politikak aurrera ateratzeko bere arlo diferentetan, instituzionalean, sozialean eta enpresa munduan. Hori guretzako oso argigarra izan da, eta izaten ari da Beasaingo esperientzi piloto hori. Gero, dauzkagu baita ere, emakumeek sortutako enpresak indartzeko politika batzuk martxan jarriko ditugu baita ere, neurri berriak hortarako. Eta gero baita ere daukagu, bazterkeria arriskuan edo bazterkeria egoeran dauden emakumeak lanpostu duin baten bidez gizarteratzeko politikak indartu nahi ditugu elkarrekin lanearen bitartez. Elkarrekin lanean da foru aldundi bezala daukagun tresnarik importantenetako bat arlo sozialean, eta hori erabili nahi dugu eta baliatu nahi dugu emakumeen berdintasuna lantzeko baita ere enplegu ikuspegitik. Eta gero baita ere, zientzia arloan, emakume zientzialarien enpoderamentua edo ahalduntzea baita ere bultzatzeko proiektu bat daukagu. Azkenik esan, 3. plan hau aurrera ateratzeko, indugula baita ere gobernantza ireki baten ejertzizio bat, eta arlo horretan 358 ekarpen jaso ditugula, eta horiek saiatu gara baita ere neurri handi batean txertatzen gure plan honetan. Elkarlana bultzatzen dugula bai udalekin eta baita ere gainontzeko erakundeekin, garapen agentziekin, jaurlaritzarekin, erakunde publiko guztiekin, espezifikoki emakunderekin daukagula harreman bat baita ere arlo hori garatzeko, eta Europa ikuspegitik, Europako Genero Berdintasun Institutua, EIGE institutuarekin baita ere harremana daukagula. Eta hori da pixkat nire partetik esateko nuena, simplemente subrayar el hecho de que para nosotros es estratégico absolutamente que el ámbito de la igualdad entre hombres y mujeres sea considerado como uno de los esfuerzos más importantes de la Diputación y del conjunto del territorio para hacer frente a las desigualdades sociales,
Como sabéis, nuestra misión, también una misión que introdujimos como, digamos, corazón o valor fundamental de nuestro plan de gestión, es el de ser una referencia en la lucha contra las desigualdades sociales en su conjunto, desigualdades económicas, desigualdades de género, desigualdades lingüísticas. Pues en ese aspecto queremos que Guipúzcoa sea una referencia a nivel mundial. Y por lo tanto, la cuestión de la igualdad de género entre hombres y mujeres es uno de los aspectos más importantes precisamente para lograr esa referencialidad de Guipúzcoa. Simplemente decir que contamos con un índice de igualdad que ha empezado a publicar Eustat a partir del mes de mayo, en el que tenemos un índice de 72,5 puntos que nos ubica en la parte, digamos, más avanzada de Europa desde la perspectiva de igualdad. Pero hay todavía unos países que están muy por delante de nosotros y que son nuestra referencia. Nosotros no queremos mirar hacia los países que están peor que nosotros, sino a los que están mejor. Esa es nuestra principal referencia. Y tenemos ciertas y constatables debilidades también en el ámbito de la igualdad. Y yo, por citar una, sería el ámbito de la empresa como uno de los aspectos más débiles, porque tenemos un índice del 41,9. Teniendo en cuenta que el índice general es el de 72, podéis imaginaros qué gap hay, ¿no? Qué salto hay, digamos, que refleja y establece la desigualdad, sobre todo en los consejos de administración, en las empresas del territorio de Guipúzcoa. Una desigualdad absolutamente flagrante que además con el tiempo no ha ido mejorando, sino incluso en algunos puntos ha ido empeorando. Eso significa que nosotros tenemos que reafirmarnos en este plan, en este tercer plan de igualdad de la Diputación, sobre todo desde la perspectiva de la empresa, de la transformación socioeconómica del territorio para garantizar la igualdad de las mujeres y hombres. Por lo tanto, estamos hablando de que ese esfuerzo tiene que ser específico en el ámbito de la economía y no queremos que se produzcan retrocesos como consecuencia de la pandemia del COVID-19. Y tenemos un riesgo evidente de que sea así, de que una de las consecuencias de la pandemia sea precisamente el ensanchamiento, que se agranden las diferencias entre los hombres y las mujeres en el territorio. Y es precisamente eso lo que nos impulsa a fortalecer la apuesta por este tercer plan. Son 4 las líneas de trabajo del plan: el ámbito del buen gobierno, el empoderamiento de las mujeres, la transformación de la economía y la organización social para la igualdad. Y un cuarto punto que tiene que ver con la lucha en contra de la violencia machista. Yo me ceñiré al esquema del tercer punto, que es el ámbito socioeconómico. Nosotros le damos una importancia, como he dicho, especial a esta cuestión, y hablar de que nosotros queremos que la igualdad sea parte del modelo de desarrollo del territorio de Guipúzcoa, que sea parte muy importante. Y que queremos impulsar esa igualdad en las organizaciones y en las empresas de Guipúzcoa. Y pensamos que una de las claves es precisamente el de la conciliación corresponsable. Pensamos que esa conciliación corresponsable en el seno de las empresas es una de las palancas más importantes para que se profundice en esa igualdad en las industrias y en las empresas de Guipúzcoa. Y ahí citar una serie de líneas de trabajo que hemos estado impulsando los 3 últimos tiempos, de la mano fundamentalmente de Etorkizun Eraikiz, pero también de los diferentes planes de igualdad. Ahí tenemos la red Erantzunki de Sarea, que engloba todas las empresas en las que se han puesto en marcha proyectos piloto de igualdad. También tenemos el ejemplo de RILAB de Asain, en el que todo el pueblo participa de un modo conjunto y organizado para impulsar la conciliación corresponsable. Hablamos de que impulsaremos también itinerarios de inserción para las mujeres en el marco del Elkarrekin Lanean, las personas que están o en exclusión o en riesgo de exclusión, que desgraciadamente en recesión suelen ir a más, y pensamos que en este aspecto también las mujeres tienen un factor, digamos, diferencial en lo negativo. Es decir, hay un peligro de que la recesión y el COVID-19 tenga un impacto también importante en la dificultad de las mujeres para acceder a un empleo digno. Y pensamos que esa cuestión es absolutamente crítica. Y también pondremos y estamos impulsando un proyecto para el empoderamiento de las mujeres científicas. Son detalles y ejemplos que estoy estableciendo simplemente para decir que es un plan integral con 4 pilares, que el pilar socioeconómico va a tener una importancia muy importante, o una importancia clave, que hemos recibido además desde el punto de vista de la gobernanza 358 aportaciones de la sociedad, de otras instituciones, de otras organizaciones, que las hemos procurado integrar también, incorporar en el plan.
Luego es un plan que ha estado abierto y que seguirá además para su mejora abierto, ¿no? Evidentemente. Que contamos con la colaboración de los ayuntamientos, de las agencias de desarrollo, del Gobierno vasco y otras instituciones para que esto sea un trabajo conjunto, con la colaboración muy importante de Emakunde también, pensamos que es uno de los aliados más importantes, y también con una visión europea con el Instituto de Igualdad de Género de Europa, el EIGE, que también está incorporado, con el que tenemos una relación para desarrollar este proyecto. Besterik gabe, nik nire laburpen hori egin dut, ez? Nire azalpen hori, eta hortik aurrera Miren edo gaitza. Miren? Eskerrik asko, diputatu nagusia, eskerrik asko zuei. Nire zati honetan planaren sorkuntzari dagokionez azalpen bat eman. Urte bat eman dugu plan honekin eta planaren sorkuntzan, eta urte honetan planaren sorkuntza honetan aipatuko nituzke bi ezaugarri, alde batetik lan prozesu bat izan dela batetik, eta bestalde prozesu horretan prozesu parte hartzailea izan dela, ez? Lan prozesu hori 3 fasetan banatu da, eta lehenengo fasean nahi zuzen ere amaitu zen pasaden abenduaren 2019ko abenduan, oinarrizko dokumentu bat sortu genuen, barneko lan bat izan zen, eta handikan aurrera ja prestatu genuen, bai metodologia eta tresnak behar genituen aurrera jarraitzeko. Egia da, justu plan honekin, eta lehen aipatu dudan bezala, parte hartze eta parte hartzaile guztiekin lan egiteko aste zegoen momentuan COVID-19ak harrapatu gintuen ezusten batean, eta nolabait hankaz gora jarrizun guztia. Eta horrek ekarrizun nolabait hilabeteko atzeapena, eta denbora horretan nolabait berregokitu behar izan genuen aurre ikusita zegoen prozesu guztia. Baina, zorionez eta teknologia esker, moldatu egintzan guztia eta posible izan da ondorengo 4-5 hilabeteko ibilbide horretan, bai kontraste lanak eta diputatu nagusiak esan duen bezala, parte hartzaile zabal horrekin aurrera egitea. Parte hartzaileak eta nolabait interesdun 4 taldetan banatuta egon da, alde batetik berdintasun organoa bera, ekipo osoa, baina baita Aldundiko departamentu eta zuzendaritza guztiek hartu dute parte, eta lurraldeko batez ere berdintasun unitatea dituzten eta udalerri hoiekin, ordezkariekin, eta nola ez, eragile sozialekin, emakume elkarteak eta mugimendu feministarekin. Aipatutako, beraien aldetikan etorritako ekarpen kopurua, zabala, anitza, eta kategori diferentetan eta inkorporatu egin ditugu 3. berdintasun foru plan honetan. Aipatu den bezala, zimendu oso onak ditu 3. berdintasun plan honek, Aldundiak ja eskarmentu luze batetik dator, eta zimendu horiek nik uste dut aipamen berezi bat merezi dutela. Alde batetik bi zimendu 2. berdintasun planetik etorri zaigu, emakumeen ahalduntzen esparruaren garapena, eta baita ere oso importantea administrazioaren barruan, prozesu administratibo guzti horietan martxan jarritako mainstreaming, izen anglosajona, mainstreaming estrategia hori martxan jartzea. Azkenean da, prozedura administratiboetan genero perspektiba etengabe txertatuta egoteko estrategia bat. Eta beste bi zutabeak 2016 urtean aurre izeneko indarkeria matxistari aurre egiteko lehenengo foru plana, eta azkenik 4. zutabea kontziliazio erantzunkiderako lehenengo foru plana martxan jarri zena. 4 zutabe horiek ekarri dute momentu honetan eraikitzea 3. berdintasun plana, eta nolabait 4 ildo nagusiak identifikatu, definitu eta mamitu dira aipatutakoak, ez dut gehiago errepikatuko, baina 4 ildo nagusi horiek egituratzen dira 16 helburu estrategikoekin, 44 helburu operatibo eta bukaeran 122 ekintzaz osatzen dela 3. berdintasun plana. Plana edukitzea oso importantea da, baina bera bezain eta importanteagoa da
kudeatzeko, hori guztia kudeatzeko sistema sendo bat edukitzea. Eta azkeneko 4 urte hauetan, azkeneko legealdian eta nolabait txertatu eginda etxe osorako kudeak eta aurreratu bat, eta 2 tresna funtsezkoak dira horrelako planai aurrera egiteko. Emaitzetara bideratutako aurrekontuaren eta tresna bat, eta baita ere adierazleak, hau da, planak neurtzeko beste sistema midenet. Baita ere berritasun gisa, nik esango nuke, aipatuko nuke baita ere beste elementu garrantzitsu bat. Aipatu egin dugu Europako Institutua, EIGek, eta EIGeren bidez neurtu egiten da Europa mailan nazioen artean eta alderatzeko genero berdintasunaren indizea. Indize horretan dauden adierazleak erabiliko ditugu gure helburu estrategikoak neurtzeko. Beraz, badaukagu erreferentzia bat baita ere Gipuzkoan egiten den ibilbide honetan eta lortuko diren lorpen horiek beste nazioen artean ere alderatzeko. 4 ildo estrategiko horietan eta, hirugarrena nolabait xehetuta badago, lehenengoari aipatuta, gobernu ona nolabait aldundiari begira jartzen gara, bere osotasunean eragingo dio, 51 ekintzaz osatzen da, beraz planaren eren bat aldundian eta txertatuko da, eta nolabait berdintasunaren printzipioa presente egotea da nolabait gure asmoa. Eta aldundia berdintasunezko ekosistema batean bilakatzea. 51 ekintza horien artean nik aipatuko ditut 2, nik uste dut baita ere zutabe badira, alde batetikan etxe osoan foru formazio ibilbide bat eskaintzea, horrek ez du esan nahi langile guztik eta formazio bera jaso behar dutenik, 3 mailatan banatuko da foru formazio hori, oinarrizkoa, espezifikoa eta aurreratua. Eta funtzioen arabera langile bakoitzak egingo du ibilbide bat. Eta baita ere, laizter baten, gaur ez dut, xehetasun handikin eta azalduko, baina laizter baten azalduko dugu udalerriekin lurraldeko estrategia bat martxan jarriko dugu, berdintasun politikak sustatzeko modu koordinatuago batean eta koherentzian batean. Aldundian garatzen diren politikak baitaren nolabait islada aukidetzaten gure herrietan, lurraldeko herrietan. Con respecto a la segunda línea de intervención relativa al empoderamiento de las mujeres, entendemos que esta línea estratégica es una línea de intervención clave y fundamental porque a través de ella debemos de orientar, promover, sostener y apoyar precisamente al empoderamiento de las mujeres desde las propias políticas de la Diputación y, cómo no, a través de recursos y de acciones concretas. Se trata de una condición indispensable, el empoderamiento de las mujeres. Además, es un principio orientador que tiene que orientar constantemente en el diseño de las políticas públicas. ¿Cómo se concreta? Pues sobre todo desde el cambio de mentalidades, tanto individuales como colectivas, de los hombres y de las mujeres, llevando a cabo la transformación en las formas, en los contenidos, tanto de estructuras y de espacios de los organismos, de cualquiera de los organismos o de las instituciones, y sobre todo porque hace posible la consolidación de los derechos de las mujeres, que entendemos que tiene un impacto, como no, en el bienestar de las mujeres, pero como no, también favorece y contribuye al desarrollo humano sostenible. Se estructura en 2 ejes. Un eje está muy dirigido a lo que es el reconocimiento del papel de las mujeres, de las asociaciones, del movimiento feminismo, de sus conocimientos, de cómo han sido capaces de llevar a cabo la transformación social que hoy tenemos, y sobre todo porque va a contribuir hacia ese futuro en igualdad que esperamos lograr, que contribuye de una manera clara al avance en una cultura más democrática. La promoción del empoderamiento de las mujeres tiene que ser individual, colectivo, sociopolítico, tiene un amplio espectro. Como acciones que podemos destacar del conjunto de acciones de esta línea de intervención, pues a nivel de territorio sí que vamos a emprender un camino de diseño de un modelo de Casa de las Mujeres. Entendemos que es necesario hacer una reflexión conjunta con todos los municipios para entender y para conocer mejor la función, el papel de las casas de las mujeres, cómo contribuyen al empoderamiento de las mismas.
Y también lo ha mencionado el propio diputado general relativo al ámbito de la economía, pero entendemos que la participación sociopolítica y la participación en los distintos organismos de las mujeres tiene que estar reflejado también en los cargos de responsabilidad y va a tener, desde luego, tenemos que esforzarnos de una manera especial en este aspecto. Azkeneko laugarren hildoari ze aipatuz, emakumeen aurkako indarkeria matxistarik gabeko bizitza hoietarako bigarren foru plana, aurre izeneko bigarren foru plan honetan, 27 ekintzaz osatzen da. Gipuzkoako aldundiak historikoki benetan lan handia egin du esparru honetan eta horretan jarraitasun bat egongo da. Eta, garbi daukagu, hemen lau ardatz eta definitu dira edo nagusitzen dira, ikerkuntzaren sustapena horrekin jarraitzea da, sentsibilizazio, prebentzioa eta formazioa ere beste zutabe garrantzitsu bada, arreta sistema eredu horretan biztan da eta ebaluaketa bat ez da denbora asko egindala, nolabait hobetze prozesua, etengabeko hobetze prozesua bultzatu egin behar da, etengabeko beharrak direla eta erakundeen arteko koordinazioa sendotzea da gure asmoa. Ekintzen artean, sensibilizazio kanpainak edo sensibilizazio jarduerak oso garrantzitsuak dira, batez ere herritarrei zuzendutakoak, eta datorren azaroari begira, azaroak 25 begira, badaukagu aurre ikusita, horretan lanean buru belarri gaude, nolabait violentzia eta gizon eta emakumeen ezberdintasunen lotura aukiko duen sensibilizazio kanpaina bat, sendoa izango da, benetan aldez aurretik lan sakon bat egin da, eta espero dugu sensibilizazio kanpaina honekin legealdi osorako fruitu ezberdinak edukitzea, esparru ezberdinetan ere garatzeko. Eta bukatzeko, aipatutako arreta edo emakumen emakumen biktima diren arreta zerbitzu eredu horretan, bai ikusten dugu, benetan oso arreta sistema sendoa badaukagula, baina hobekuntza badago nolabait dauden zerbitzu guztiak, nolabait modu interkonektatuagoan lan egiteko, eta disiplina ezberdinak nolabait jarraitasun bat emateko kasu bakoitzarekin. Hain zuzen ere aipatu egiten ditut bi zerbitzu existitzen direna, garatzen direna, arreta psikosoziala eta soziojuridikoa. Bi horiek nolabait txertatu egin behar ditugu ibilbidean emakumearen eta prozesu horretan bai ahalduntzeko eta bai bere egoera hortatikan eta ateratzeko. Eta nik horrekin bukatzen dut nire azalpena. Galderari dagoen, bai hemen da bai online. Online ez daukagu. Garbi galditu dan. Ha quedado claro más o menos la presentación. Bueno, pues besterik gabe, orduan eskerrik asko eta hurrengo arte. Eskerrik asko.